Jai batzordeak aikoratu gaitu kuadrilla bezala txupineroa izateko, eta bueno, gero kuadrilla barruan mutile aukera nizan naz, eta bueno, ilusio handiarekin, kuadrilla osoa bai ilusio handiarekin, eta bueno, oso ondo, gogoekin. Gure kuadrilla 15 urte daramatzaia Galdakoko Santa Kurtxetako kuadrilla txapelketan parte hartzen, eta 12 txandapa izenarekin edo. Eta hori gara zahartxoak edo, eta azkenean bromaz esaten dugu, baina bueno, ere bai guretzat hori bat da hemen jarraitzean, eta hori urtero alintxo bat egitea 9-10 egun horietan beste kuadrilla guztiekin proba eta ekintza ezberdinetan parte hartzea eta ondo pasatzea, eta bueno, hori da tipo momentu espeziala guretzat. Espero dugu lehen zeuden kuadrilla batzuk ia bueltatzera animatzen badira edo, eta gora Santa Kurtxak eta irailean ikusiko gara.